Gaur jakin izan dugu, Bizkaiko Foru Aldundiak ustez hondakinen kudeaketarako araudia urratzen aritu dela azken bi asteotan, Artigasako zabortegira aldez aurretik tratatu gabeko zaborrak, eraman direla dirudi inguruko basoetan jaso diren irudi tamalgarriak frogatzen dutenez. Horrela balitz, oso gertakari larria izango litzateke, Bizkaian indarrean dagoen sistema eta araudia urratuko lukeena, baita Europak ezartzen dituen arauak ere urratuko lituzkeena. Bizkaiko Foru Aldundia da, urraketa horren erantzule zuzena eta bakarra. Nola da posible, Artigas inguruko mendiak zaborrez pilatzen utzi izana, 15 egun pasa dira, inguruetako basoak plastikoz josita daude, eta Aldundiak denbora guzti honetan ez du inolako azalpenik eman, ez du informazioarik eskaini, eta ez du inolako neurririk hartu, jokabide arduragabe eta asolagabea erakutsiz. Esan beharran gaude gainera, ez dela Aldundiak hondakinen kudeaketan arduragabe jokatzen duen lehenengo aldia, ez dira hilabete asko pasa hondakinen tratamendurako gunean, bertan, kusukarrak langileen osasuna arriskoan jarri eta azpiegitura itxi behar izan zenetik. Orduan ere, Aldundiaren kontrol eta segurtasun neurrien gabeziak eragin zituen arazoak. Frogatu zenez, Artigaseko plantak ez zuen hondakinen tratamendurako segurtasun protokolorik. Bizkaiko Aldundiaren isiltasun eta ilunkeria honen ordez, bizkaitarrok informazioa eta azalpenak behar ditugu. Ezin dugu inola zenean hartu, gure hondakinak kontrolik gabe zabortegira botatzen jarraitzea, eta segurtasun falta eta zoragabekeriengatik gure basoak zaborrez betetzea. Horregatik, Euskal Herria Bilduk, Josu Madariaga ingurumen diputatuaren batzorderatze eskari urgentea eskatu du gaur. Aldundiak, gertakari onartezin hauen nondik norakoak argitu ditzan. Gertakariok, harik eta garbi, adierazten dute, Bizkaian hondakinen kudeaketan behar dugun aldaketa sakona. Inguru gehiagoarekiko errespetua izango duena eredua, birziklaten maila altua lortuko dituen eredua, eta Europan batasunak ezartzen duen bezala zabortegiak izten ahalbidetuko duen eredua. Egungo ereduarekin, ezinezkoa izango da helburu horiek lortzea, guztiz egingarria da ordea, norabidez aldatzen badugu.